Abai, gaur urriaren abai 12. Soinu banda ugari azenolako koktela edo matraka gaur dakarguna. Virgen del Pilar, protégenos de las zarpas de Satanás. Con nuestra cruz ayúdanos, de los enemigos líbranos. Zorionez denak ez direlako hain monarkiko, hain neofalangista, baina soinu banda horietan ez ditugu ez aparte utziko. Leloak, abestiak, kan eta hemen. Tira, gaurko egunez izar handi bat ekarriko dizuegu, izan ere Espainiar estatuan bada aldaketa gogo bat eta akaso bertan gatibu gaudenok ere izango ote dugu aukerarik. Por España, Paco, me pones bellaco contra la pared, enfusílame. Por España, papi, déjame bien guapi, déjame coqueta en una cuneta. Ikusten duzu, gaurko una bereziki bero datorkigula, edo nola ere, Palestinako kontuak ekarriko dizkizuegu lehen lerrora, zuzeneko honetan, eta fake newsak egunotan aipatu dizkizuegu bezalaxe, badakizue Bidenek berak ere hanka sartu duela leporaino ikusten duzue, pantailetan gainera irudi horretan ikusiko duzuena, hauxe da. Gaza inguruetako, kibutzetako arduraduna, militarra noski, israeldarrik ez baita militarrik ez denik, gutxi batzuk izan ezik, eta fake news horretan, Biden bera ere harrapatu dute, eta etxe zuriak berak gezurtatu behar izan du. Gaza. No water, no food, no electricity, and no escape. It's too hard. Some almost give up. We are not strangers to war, but how it feels this time. It's hard to find the words. It feels like the world is collapsing. Now nothing is recognizable. This is an ambulance. She's afraid of what's happening now and what might happen next. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Sexy, caudillo, tú serás mi obispo y yo tu monaguillo. Soy tu esclava, soy tu sumisa. Ponme el correo, llévame contigo a misa. Yo no soy sosa, hazme una soga con los collares de tu esposa. Me gusta mucho tu aguilucho, como le gusta la trucha al trucho. Por España, Paco, me pones bellaco contra la pared, enfusílame. Por España, papi, déjame bien guapi, déjame coqueta en una cuneta. Urriaren 12 izan da, ikusten duzue iaia Euskadi gaztea izateko aleginean ere bagabiltzala, playlistak han eta hemen. Ikusi duzue Samantha Hudson aski ezaguna dena, kolpez kolpen hemen ere izan genuena, gaur Iruñe astitzen eskaera izan da, eta izu, Iruñe eskatutakoa, bakizu guretzako agindu ere badela, are gehiago alako egunetan, azaldu iguzu Samantha Hudsonen bideoklip bat ere politiko hau non koka genezaken? Bueno, nik uste dut ezin zela faltatu horrelako abesti bat eta ere gutxiago bideoklipak. Ikusentzulek ez badute ezagutzen mesedez joan daitezela YouTubera edo bere konfiantzazko plataformara eta jarrezatela, ze bai ikusentzunezko aldetik eta baita abesti aldetik mundiala da, letrak, abesti estilo ezberdinen fusioa ere, pixkat nik uste dut, garapena erakusten duela ez Espainiar estatuan egon den musika estiloen inguruan, eta bueno,
iruditzen zitzaidan gaurko egunean horrelako abesti bat behar denuela performatzeko ere pixka gaurko eguna. Izan ere, bertan ageri diren irudiak, mezuak, neofalangismoaren garaiak ditu egunok, ikus dezakegu batzuk baita monarkiaren aurkare, nolabait altxatzeko, altxamendu hori benetan osotasunan errepikatzeko prest daudela, akaso borboitarrek ere bestelako papera jokatu beharko lukete, ez dakit nola ikusten dut, zen nolako saltza dugun? Ze saltza eta zena aski, eta badirudi remix bat, bapatean Felipe Segarrena, Espainiako errege hori. Horrek aukeratzen du Pedro Sánchez Espainiako gobernua eratzeko. Eta hor, bapatean denak sartzen dira Lluvia de Estrellaseko gela horretan, aldaketak suertatzen direla maravillosamente, eta horrein badirudi direla batzuk errepublikarrak. Bai, Barcelonako manifestazioko irudi horietan, besteak beste, ikusi genituen, TV3 kateko kazetariaren aurka, baina ez hori soilik. Euren artean ere, talka batean ikusi genituen, ea nork eramanez, bandera Espainiar edo ikur nagusi hori, imperialista ikur hori, nola ulergen ezake hau? Noski, eta gainera oso kuriosoa da, hau, ikusten baldin badugu, joaten baldin bagara Espainiako guda zibilaren garaira, ere tarteka bando falangista fascistan ere eman izan ziren horrelako borrokak, Rekete eta falangisten artean. Orduan da kuriosoa gaur egun ere horrelakoak suertatzea eta izatea Espainiako bandera nork eramatagatik. Ez dakigu ere, pankarta nork eraman ere horrela aukeratu zuten, harri-hurriak botatzen edo nola. Bai, gaur gainera, txapot ere zin falta, txistuak, espero ziren txistu horiek ikusi edo entzun ahal izan ditugunak, halako nahiko desfile anakronikoa gerta dakiguken horretan, ezakit, baditugu, ezakit aipatzeko kontutxo batzuk ez, protokolari dagozkionak, estetika. Bai. Badaude horrelako bitxikeriak ni badakizue ibiltzen naizela sareetan eta egon naiz arakatzen eta berez orain Espainiar estatuan dagoen animalien legearen gatik uste dut La Cabra de la Legión bezala ezaguna den horrek ezin zuen desfilatu legez babestua zegolako, baina bai ikusi omen direla txakur batzuk kotxe batzuen kapoen gainean. Irudi horiek ikusi ditut. Gero oso kurioso da, ere ikustea nola uretako militar horiek joaten dira bote batean, baina remolke batean. Niretzat oso kuriosoa egin zait. Aurten ez da parakaidistari enkalatu, baina niri gauza bat asko impresionatu nau, eta izan da Leonor de Borbón, bai, eta Ortiz. Ikustea uniformez jantzita. Eta ez hori bakarrik, baizik eta hor palkoan badaudelako pertsona batzuk esaten dutela direnak muy español y mucho español, M. Rajoy esango luken bezala, ez dutenak egin sikiera soldaduzka. Hor, aipatzen duzula, soldaduzka kontuak eta ikusi dugu sare sozialetan halako meme bat, hain ohiko bilakatu diren hauetakoak, film janki ezagun bateko irudiekin, ezta? Txaketa metalika bezala ezagutzen dugun film horretako irudiak, eta Leonor bera ere, ez? Tente, estuki jarrita. Bai. Bai, ezakitzuei izan zenuten nire zalantza berdina, baina alde batetikan zebero pasatu behar izan zuten egun horretan, eta gero, hemen eustean jartzen diete zerbait, bestela kristonan polla atera behar zaizu, frikzioaren gatik, ezakitzuek, baina nik hemendikan ere izerditzen, no? Edo nola aipatzen zenuen hor baten batek soldaduzka ez duela egin, zein buruz ari zinen? Pues kutxa baten antzeko izena duen partido Alderdi.
baten buruzak. Bai, aipatu nahi ez duen hori beraz. Ongi, Hori da. eta bitxikeri hauekin batera, bestelako soinu bandarik ere badugu gaurkoan. Entzun dizagun, hasteko eta behin, txapoteren txistu horiek ez ditugula behar bestela entzun. Alaxe, zenolako obsesioa kontzeptu horren erabilerarekin, naiz eta hainbat elkarte, biktima elkartek eskatu ez egiteko. Badirudi, Ayuso tarrek ez dutela inolako ez dakit, eskrupulorik, eta ez dutela izango, txura guztien arabera. Hori da, eta ez hori bakarrik, berez ospatzen baldin baduzu zure herriaren edo zure nazioaren eguna zaude super pozik Espainia sentitzeaz eta kantatzen duzu hau, nik egia esan hor antzematen ditut boteak ematen rollo, yo soy español, hori bezala. Baina, harritzen hauena ez kantatzea, nik kantatu berri dudan kanta hori, ez? Baldin baduzu horrelako sentimendu handia, ez dakit, nik uste dut gaurko eguna eurentzat izan beharko lukela horrela, eta saretan ere, ongi erakatzen baduzu ikusiko dituzue kriston outfitak Espainiako banderarekin. Gaurko egun honetan, badugu besterik, playari emango diogu, Iruñe, baimen emango diguzu? Ega, bai. Ea ba. Zerbait esan nahi duzu, kolonizatu honi buruz? Gaurko egunerako zuen soinu bandan, faltatu ezin den abestia. No amas a Jisoo, te colonizo. No habla mi idioma, te colonizo. No eres un blanquito, te colonizo. Te colonizo, te colonizo. Eta, hau nondi dator, ikusi dugu, playgroundekoak badaudela honetan ibili direla buru belarri, baina azaldu guzu pixka bat gehiago. Bai, hau aspaldiko abesti bat da. Niri grazia pilo bat ematen diala, hartzen du tal kual eta kontatzen du benetan zer gertatu den, eta gaurko egunerako nik uste dut pedagogia egitea tokatzen bazaigu edo bazaizue, iruditzen zait abesti mundiala azaltzen du modu ironikoan eta oso meme estiloan gertatu zena. Gainera hor badago ere beste pertsonaje historiko baten fita, nolabait esatearren, eta iruditzen zait oso divertigarria eta beharrezkoa ere beste modu batean ere pedagogia egin daitekelako. Ez beti hor teorikoki, akademikoki, jakin behar dugu gure mezuak modu ezberdinetan zabaltzen eta edatzen. Virgen del Pilar, protégenos de las zarpas de Satanás. Izan ere, Imperio Espainolaz hitz egiten dugunean, batez ere Ameriketan egindako sarraskia mundu zabalean, kolonizatzen segitzen, egindako ibilbide horretan atzen utetako odol arrastoa oraindik ere nabari da, baina Euskal Herrian ere ezaguna zaizkigu, ezta? Eliza Katolikoaren izenean deaurroarekin harremana duen noro nola erraustu duten, orain dela mende batzuk. Bai. Hortxe dugu zugarramurdi beti. Bai, uste dut zurrakapotea esan nahi zenuela. Bai, trabatzen naiz, baina bai, zugarramurdi isara eta inguru horietan zenolako triskantza egon zen eta nola epaitu zituzten denak Logroñon. Bai. Ikusten da, mendeak aurrera joan da ere, orainik ere, pentsamendu katoliko apostolikoa, oso goguko dugu kontzeptu hau ona ekartzea, baina benetan errealitatearekin zerikusia duelako da besteak beste donolarea. Izuekarri izugun playlist honekin, segi dezagun mesedez. Cielo directos, llévanos. Tira,
Bai, Espainiar zaleentzako egun handia izango da hau, baina izuek gaur, badakizu aldarrikapen egunare izaten dela, Iruñe, deigarri egin zegu gaur egun sareetan ahalegin handia egiten dutelako, alderdi politikoek, erakundeek, mugimenduek, tira, gaur ekarri dizueguna Playmobilekin zerikusia duena da, gaur sare sozialetan ikusi duguna, ezta? Bai. Eta nire amak txikitan esaten zidan bezala geldoago ez, azkarrago mugitzeko venga, arreando que es gerundio, pues circulando que es gerundio. Tira, aurrera, ea zenolako soinu banda duen honek. Hau Euskal Herria Bilduk gaur sareetan hedatu duen mezua izan da. Ez dakigu, baten batek erabat ulertu duen, akaso batzurentzako kontzeptua legia ere izango ez ote da, zen ere bihar dute bilkura kongresuan, Sánchezen inbestidura hori Euskal Herria Bilduk erraztuko ote duen, Juntzekoekin ere badute bilkura bihar, nahiko giro tensoaren baitan, heldu da, zalantzari gabe, aurtengo urriaren 12. hau. Bai, eta gero pentsatzen genuen hemen Nafarroan edo Iruñean gertatuko zena, ojo, cuidao, hemendikan aurrera jakingo dugu Iruñean ere zer gertatzen den. Ni badazpada berriz esaten dut, ni presnago, ze historiak ala esaten du, lehenago izan zela Iruñeko erresuma, gero Nafarroako erresuma izateko, beraz ni Iruñeko pekate izateko presnago, etorkizuneko erregina izateko, baina txantxak eta bromak kanpoan utzita, ikusi dugu ez, lehengo irudietan nola noraino ez, biratzen ari den edo noraino polarizatu baino gehiago ez, eskuin zenbat eta muturreraino joaten ari den, hori ikusi beharko dugu zer gertatzen den Espainiako gobernuan, ea lortzen duen Sánchezek behar dituen bozka guzti horiek, ze, klaro, zer gertatuko litzateke edo zer suposatuko luke bigarren hauteskunde batzuk egotea, Bai, horrek izango ditu horrek bere arriskuak, zalantzari gabe. Tira, gaurko gunez guarazilaz ez hitz egitea ez da erraza. Gaur, espero ez genuena ala eta guztiz ere, eta zuzeneko honetara sartu horretik Twitter bidez honezkero, jakinaren gainean jarri zaitut. Nor, esango ote zukeen urriaren 12an ere pantailak euskaraz ekarriko dugu, lehen aurrerapen bat. Orain segidan ulertuko duzue guzti hau zertara datorren. Argi eduki hau, harrapatzen bazaituzte laborategi batean sartuko zaituzte ziur egon. Bai, frogak egingo dizkizute baimenik eskatu gabe, horretarako dira arauak. Lasai bizi nahi badugu errespetatu behar ditugu. Laxe, Amazon Primek primizian urriaren 12an hazen olako ekarpena egin digun, eta pantailak euskarazek ere hori bera ekarri digu, izan ere plataforma guztietan. Plataforma honetan barkatu, Espainian ekoitzetako sail hau izango dugu, eta aurrerapen honetan, trailer honetan, spot honetan, haizu, guarazilak euskaraz, entzun berri dugu bezalaxe, nola geratzen zara, Iruñe? Ze nolako, ez dakit, ze gorpuzkera kontu honekin? Hitzik gabe, baten batek izango luke agian kasualitatea izango dela, baina nik ez dut kasualitateetan sinesten. Egia da, nik uste dut eduki guztia izan behar dugula eskura euskaraz, euskararen normalizazioa lortzeko bidean, baina bai txirriatzen duela nola bait, eta ni patidifusa total, nira modek esango luken bezala patidifusa, utzi nahi, gaur justo, hori bikoiztea, bikoiztu izana eta gaur argitaratzea o publikatzea edo publiko jartzea edo denaldakoa. Iruñe, ondo baderitzuzu, goazen trailerra bere osotasunean ikustera, ze kasualitateetan sinisten ez baduzu,
Ea zer esaten diazu bidea osorik ikusita. Tasun bereziak dituen gazte baten atzetik, badirudi, eta bere burua salbatzeko halako fenomeno klimatologiko batzuk jaurti, eta ekaitz edota trumoi bortitz batekin, kaskabar erraldoi bat, ni esan da, gaur, hau ikusterakoan, hala geratu nahizea non zegoen eskutuko kamera, edota zer nolako marketing kanpaina, urriaren 12an Hispanitate Eguna, Guardia Zibilak euskeraz Amazon Prime. Zer ez dugu ikusiko, ikusita Palestinan ere, sare sozialetatik zenolako ikuskizuna sortzen ari den. Ze giro dago, mundua hankaz gora joan zaigu, sare sozialetan bizi ote gara eta errealitatea virtuala da eta gainerako ez da existitzen, ez dago minik, ez dago ondamendirik, nola ikusten duzu ondua? Nik oso bertz ikusten dut. De hecho, lehen introko irudiak ikusten dena entzuten, egon da momentu bat, uste nuela kasi hasiko nintzela zutitzen. Oso empatikoa naiz, orduan horrelakoekin oso gaizki pasatzen dut, eta ez dut hitzik adierazteko zer nolako eragina duen gertatzen ari denak Palestinan, neure barrenean. Uste dut, ez dudala edo ez duela asimilatzen neure buruak gertatzen ari dena. Iruditzen zait dela ainargia, ez dudala ulertzen nola jendeak ezin duen ikusi ez, nola beti dago ez, israeldarrak salbatzeko horretan ez, mundu gerrako ondorioak jasan zituzten, bla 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 bla, hor egon zen kriston genozidia, orain eurak egiten ari direnak beste herri baten kontra. Eta horiek dira hitzak, Anel Hildanek esan zuen ez da gerra, da genozidio bat, eta hasi behar gara hizkuntza egokia erabiltzen. Eta geroz eta kontu handiago zibili sare sozialetan, eta kontuan izan behar dugu gaur egun sare sozialetan informazio pilo bat dagoela, eta oso garrantzitsua dela, eman aldizkigute entzun nahi ez ditugun mezu asko guretzat agian zaburra izan daitekeena, izan gai politikoak, gai sozialak, zakitzein famatu eta zebatu gauza asko egoteko soinu asko, eta azkenean ez informatzeko benetan gertatzen ari dena. Horregatik iruditzen zait oso garrantzitsua iturriak kontrastatzea. Eta kontrastatzea da hedabide batean baino gehiagotan begiratzea, ikustea nondikan ea bertan korrespontsalik duten, joatea agian ere nazioarteko prentsara, bertako prentsara, edo hedabideetara, edo sare sozialetan irten diren kazetarietara, ikusteko ea benetakoa den, edo bestela bukatuko dugu John Biden bezala, John Biden edo Ayuso bezala hori irensten. Eta, noski, Ayusoren kasuan, erabiltzen Sánchezen kontra egiteko. Ederki, Iruñe, gaurkoz azken titular bat eskatuko dizut. Urriaren 12 honetan, ikusita, Gazan giza hondamendi itzela dagoela, genozidio bat martxan duela, Israelgo estatuak, hainbeste hedabide, sare sozial, mezu ugari, irudi gogorrak, batetik bestetik, baina bereziki Palestinarren aurkako, gizateriaren aurkako krimen hauek. Nola informatu, norberare, gainbera etorri gabe, baina irakurketa ahalik eta objektibo ona egiteko. Aholku bat, titular bat, bukatzeko. Nik esango nuke Euskal Herriko kazetariak orokorrean nahiko kontu handiz jarraitzen ari direla gertatzen ari dena, baina
titularra izango zen beti informazio guztiak kontrastatu. Eta alegintxo hori egin. Ederki, azken hitz horiekin geratuko gara, Iruñe, erreskatatu egin dugu, gure artxiboan baditugu bideo manipulatu bihurri eder batzuk, eta urriaren 12arekin lotuta, gure gogoko beste abesti batekin batera, memoria historikoaren ariketa horretan, oraindik ere asko dago egiteko, baina, aizu, zenbait urrats eman dira eta horrekin gaurkoz borobilduko dugu zapore positibo eraikitzaile eta itxaropentsuak ere behar ditugulako garaiotan. Iruña Astitz, mila esker gaur zuzenen izateagatik gurekin, datorren astean gehiago eta hobeto. Gehiago eta hobeto noski, aio! Aio, Iruñe! Eta denbora gainera etorri zaigu, aizue, zuzenan aritze honek hori du, nahi beste zin dizuolako ekarri, zeren gaur Azpiazu sailburuak ere ederrak utzi dizkigu, deflaktazioari buruzko datuak bagenituen prest, hori datorren astelenean izango duzue, izan ere ekonomia gaiak ez ditugu alde batera utziko, zuzenean geure poltsikoetan eta geure gizartearen egunerokoan eragina dutelako zalantzari gabe. Baina izue, denbora agortu zegu, urriaren 12 honek askorako ekarri digulako batetik, eta Palestinan gertatzen ari dena ezin dugulako beste alde batera utzi bestetik. Tira, esandakoak esan da, atzo horreratu genizuen Zumaiarrak dira, eire dute biek izena, alaxe du euren taldeak baita ere izen berberarekin datozelako, eta aurrerapenarekin bart gauean YouTubeen estrenatu duten abesterekin. Izue, adio esango dizugu, baina gogoratu, astelenetik ostegunera, kolpez kolpe, albistegi berezia, antenatik izango duzuela, beraz hor nahi zaituztegu, denboraldiari ekin berri digu, baina motorrak berotuta, arrastoa usteko asmotan gatoz egunero. Ona, gabon pasa, aio. Tautikan, utxunetikat, ahotik ahotxoak buruan milaka, beti tantaka, bilakatu arte, este kanta bat. Zenbat zentxazio